Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun miltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erroki jauna, Kristo erroki jauna. Erroki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala petiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Emaiguzu jainko ahal guztigun eta beti erekoa, gure jaunaren nekaldia ospa dezagula, barkazioa lortzeko moduan. Jesu Kristo zure Semearen bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik. Entzun urrutiko uharteak. Lekutan zaudeten herriak adi egon. Nik oraindik badut ama zentzua, jaunak deitu didanean. Ni oraindik amaren sabelean egoan jaunak deitu nindunean. Ni oraindik berarengan negoan, nere izena aipatu duelarik. Nere ahoa ezpata bilakatu du. Eta bere eskuaren indarrez babestu nau. Nitaz azkon bat sortu du, eta beregan izkutatu nau. Berak esan dit, zuzera nire zerbitzari Israel, zugan nire argitasuna agertuko da. Eta nik esan nion, ezerengatik nekatu naiz. Ezerengatik etorri naiz eta erabili ditut nire indarrak. Hala ere, nire eskubidea jaunaren aurrean egongo da. Nire saria jaunaren arpegian. Orain, jaunak hitz egiten dit, eta berak amaren erraietatik atera nau bere zerbitzari izan nadin. Jakob eta Israelen modura. Bai, jaunaren begietan balioa dut. Nire jainkoa da nire indarra. Eta berak esan dit, gutxiegi da zu nire zerbitzari izatea, Jakoben leinuak ordezkatzeko, Israelgo galduak ekarrazteko. Nik zutaz nazioen argi egingo zaitut, eta nire salbazioa aiatuko da lurraren bazter guztietaraino. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean. Larre gurietan etzan arazten hau, eta barrena berpizten dit. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean. Jauna zurekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoen Evangelioa San Juanen liburutik. Aintza zuri jauna. Garai hartan, Jesusek otordu bitartean honela esan zien bere ikasleei. Halako mina sentitu zuen bere barrenean eta esan zuen. Honela diozuet, zuetako batek saldu egingo nau. Ikasleak elkarri begira gelditu ziren harriturik, jakin gabe zertaz ari zen Jesus. Mailan, Jesusen kontra
berak maite zuen ikaslea zegoen. Simon Pedrok keinu bat egin zion, Jesusi galdetzeko zeinetaz ari zen. Jesusen ikasleak bere burua, bere bularraren kontra jarrita esan zion, jauna, nor da? Jesusek erantzun zion, nik orain nire ogitik emango diodana eta nire platerean bustiko duena. Eta Judasi eman zion, Simon Iskarioteren semeari. Judasek ogia jan zuenean, Satan sartu zen berarengan. Jesusek esan zion orduan, egin beharrekoa, egin zazu laster. Baino inork ez zuen ulertu zertaz ari zen Jesus. Judasek beti dirua eramaten zuelako uste zuten Jesusek esan nahi ziola zerbait erostera joateko edo behartsuei dirua eramateko. Judasek ogia janda irten zen eta orduan gaua iritsi zen. Irten zelarik Jesusek esan zuen, orain gizonaren semearen aintza agertuko da eta jainkoa berarengan izango da. Jainkoak berarengan aintza agertuko du eta berak aurki azalduko du. Nire haurtxoak bada garaia, nik zuengandik alde egingo dudana, bilatuko nauzue eta urutarai esan didan bezala, ni noan tokira zuek ezin duzue etorri. Eta orain zuei ere esaten dizuet. Simon Pedrok esan zion, jauna, nora zoazu? Jesusek erantzun zion, ni noan tokira, zuk ezin nauzu jarraitu orain, baino bai aurrera xeago. Pedrok esan zion, jauna, zergatik ezin zaitut jarraitu orain, nik zuregatik bizia emango nuke. Jesusek erantzun zion, niregatik bizia emango duzula, hala diozut, oilarrak jo baino lehen 3 aldiz ukatuko nauzu. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Aste santuan sarturik, gaurkoan 3 protagonista agertzen zaizkigu evangelioan, Jesus eta aparte jakina. Bere azken afarian kokatuta gaude, ostegunean ospatuko dugun azken afarian. Baina gaurkoan liturgiak beste gauz bat ulertzen eman nahi digu. Alde batetik, Joan dugu. Berak idatzi zuen evangelio hau eta bere izena ez du aipatzen. Esaten du, Jesusek maite zuen ikasle hura eta bere ondoan jarrita zegoen eta berak galdetu zion ea nork traizionatu, ea nork salduko ote zuen. Bestea dugu Pedro. Ikusten dugu Pedro halako adorez eta borondate honez, baino baita ere harrokeri pixka batekin uste zuen berak ez zuela sekulan gure jauna salduko edo berak bizi emango zuela berarengatik. Borondate hona zen, baino azken finean gizakiak halakoak gera, ahulak eta beti ez dugu lortzen egin nahi genukena. Eta azkenik Judas ikusten dugu bere halako azpijokoan bezala, Jesusen ondoan, bai, baino irten zen bera saldu ahal izateko. Bestek pentsatu zuten Jesusek bidaltzen zuela erosketa batzuk egitera edo behartsuei dirua eramatera. Horrek ulertzen ematen digu askotan bidaltzen zuela Jesusek olako eginkizunetara, bai erosketak egitera edo baita ere behartsuei laguntza ematera. Hori erakutsi nahi izan zien Jesusek bere ikaslei eta guk ere ikasi behar dugu. Guk gaurkoan ikasi behar duguna, gaurko evangeliotik, alde batetik humiltasuna da.
Ez dugu jokatu behar Pedro bezala esanez, bai, nik sekulan ez nuke, gure jauna salduko, nik sekulan ez dut, zer nik egingo, ez, humilek izan behar dugu. Eta laguntza eskatu behar diogu jaunari. Humilak izanez, bere bideetan ibil gaitezen. Bere graziaz, bere laguntzaz, ez gu beste inor baino hobea geralako. Judasengandik ikasi behar dugu, ze importantea dan, Jesus dela gure salbatzaile bakarra. Beste inun ez dugu larkituko Jesusek ematen diguna. Naiz eta itxuraz dirua edo boterea edo fama ematen dute mundu honetan asko balio dutela eta asko eman dezaketela, ez da hala. Eta Judasen kasuak erakusten digu berak dirua eta segurazko horako boterea nahi izan duzuen, baino ez zuen Deus olakorik lortu. Jesusekin egoteak askoz ere gehiago balio baitu. Eta hori da guk ikasi behar diguna. Naiz eta Pedro bezala batzutan ahulak izan eta hankasartu Jesus maitatzea, gure hartzai bezala aitortzea, berarengan konfiantza eukitzea da egin dezakegun gauzarik ederrena. Eta egun hauetan bereziki hori guregan berri dadila eskatu behar digu jaunari. Bestetik, eta honekin bukatuko dut, Joanen ejemplua dugu. Ikusten dugu, Joanek zen olako konfiantza agertu zuen Jesusekiko. Galdetuz, bere ondoan, bere bihotzaren taupadak sentituz. Eta hori da gure jaunak nahi duena. Bere adiskide senti gaitezela, berarengan konfiantza izan dezagula. Aste santuko egun hauek ospatzeak lagun dezaigula gure ibilbide horretan. Ontasunez, begiratu jauna, zure familiak eskaintzen dizun sakrifizio hau, eta zure doai sakratuetaz parte hartzen ari gerararik zure ontasunez, zure betetasuna lor dezagula Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen. Egokida bai, eta zuzen bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jainko al guztidun beti ereko horri. Gurutzeko zuaitzean ezarri bai duzu gizon emakume guztien salbamena. Heriotza sortu zen toki beretik, sor zedin bizia eta zuaitzean garaitua gertazedin Jesukristo gure jaunaren bitartez. Honen bitartez, aingeruek zure onditasunak goresten dute, zerutar espiritu eta botereek zure ospe adoratzen, goiko indar eta serafin doatsuek zuri euspez agur egiten, postasun berak baititu zerutar guztiak elkartzen. Onarrezazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere gure kantu hotsak. Santu, santu, santua, diran guztien jainko jauna, zerulurrak beterik dauzkan zure dizdirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatu da jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zere bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu giardo hauek zure espiritu eixuriz Jesukristo gure jaunaren gorputz, eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio gotatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena.
Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenen misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte eudego berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu gehituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza eramazu maitasun osora. Leon gure ita santuarekin, Jean-Marc gure gotzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki Javier Perurena eta Jairo, arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizakizkigu arren guk guztiok betiko bizia iritsi dezagun Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizadi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eita jangoiko guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, osko eta hiltza guztia gizaldi eta gizaldietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildurgabe esan dezagun gure eta zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu ziten talde erotzen, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu erregetzan, zurea gospeta indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea guztet dizuet, nire pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozu pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna, jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zorion sua jaunaren maira deituak jauna, ni ez nahiz inozun etxean sartzeko, baina santzazuiz bat eta sentatuko naiz. Egin dezagun motoruz. Zure doaionen bidez salbatu gaituzu jauna, eta zure errukierengandik eskatzen dizugu sakramentu honen bidez indarra eman dezaiguzula zurekin betiereko bizira irits gaitezen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
batez, amen, jauna zuegin eta zure espirituarekin. Bedinka zaitzatela jainko guztieduna gaitak, eta semeak, eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari.